Malenek 18 urte ditu eta 2 urte eta erdi besterik ez daramatza halterofilian. Maila izugarria du ordea eta Europako junior txapelketara sailkatzeko lehian dabil. Gurekin da Malen Monasterio. Arratsaldeon, Malen. Arratsaldeon. Malen, zu halterofilian aritzen zara? Ze mailatan aritzen zara? Bueno, oantxe bertan, hasi nintzen Gipuzkoako eta Euskadiko zenbait txapelketa egiten, eta lortu nun Espainia mailan lehiatzea, eta hor lehiatzen naiz. Nola azalduko zenuke zer dena halterofilia? Bueno, halterofilia nik esango nun dela indarreko kirol bat. Azkenean txapelketetan bi mugimendu ezberdin ditugu. Lehenengoa dakago abia da, lurretikan zuzenean buru gaina altxa berdeuna, eta bestetik bai dakau jasotza altxatzea, lehenengo lurretikan sorbalta egotze deuna eta gero hortikan buru gaina. Eta mugimendu bakoitza egiteko dazkau 3 saiakera, beti goazela pixu gutxotik pixu gehioa, eta pixu gehien altxatze deun mugimenduak ingelditzena. Eta nola hasi zinen zu honetan, Malen? Nik azkenean beti euki izan dut osaba familian, baina inoiz ez zitzaiten okurriu kirola hau proba alnunik. Eta 4 urtetatik ibiltzen nintzen gimnasia ritmikan. Eta erabaki nun, guztia, gauza eta beste. Eta hasi nintzen lagunakin pixka dola crossfiten, eta pixka modan zehola, lagunak juteziala, baina etzin gehiagi erakarri. Eta osabak izan zin, proba hau eta ber zeiritzu zaizun. Eta ziren, ilusio gehiagik gabe, hasi nintzen hori, nire lehengusinakin eta nire aizpakinta batea, eta azkenean, guztua bintzitza egiten da hor zegiet. Zure ibilbidea oraindik motza da, gaztea zarelako. Kontatuko diguzu, orain arte zure lorpenak, zure kirol lorpenak zein izan diren? Bai, ni hasi nintzen, esan deten bezala pixkat Gipuzkoa eta Euskadiko mailan, eta azkenean pixkanaka, pixu gehiago altxatzen juna izen denean, lortuet zenbait Espainiako txapelketeta jutia, eta horietan nik uste nahiko emaitza honak lortu ditugula, orduan nik uste horrekin motio. Hasieran esan duzu, ilusio gehiagirik gabe edo hasi zinela probatzen, postu onak lortu izanak agian erakarri zaitu gehiago, gerora? Nik uste horrek bai azkenean eraginak, ikustian eguneroko lan horrek bere emaitzak bai badazkala. Nik uste ikustia egunero egitezun lan horrek gero badazkala emaitzak eta ikustia hobetzen zoa zela, nik uste horrek motiba egite izula eta jarraitzea bultzatzea izula. Malen, adibidez, gure inguruan zizurkilen badago halterofilia eskola, oso entzute txua dana, eta arrakasta handiko kirolariak atera dira bertatik, ni ez naiz aditu ez da gutxik ere, baina inguruan beti egiten dira ekitaldiak eta hola. Ez dakit, batean batek pentsazezaken agian beste gorpuzkera bat sartuko zela hortik ona. Hor ere kategoria ezberdina daude, ezta? Pixuaren arabera eta ezta? Bai, azkenean pixuak ere eraginak, gero indarrian, orduan guk lehiatze dugu pixu kategorika, eta, ni adibidez 53 kilo azpiko kategorian nago, ez da berdina 50 kiloko neskat, igual 80ko baten aurka lehiatzea, orduan, bai. Eta zure kategorian, kasu honetan, zuk zenbat altxatzen duzu, zenbat kilo altxatzera iritsi zara? Nik abiadan altxatze 73, eta jasotza altxatzean 87 kilo. Ezan da jartzeko gogoa ematet, hor sartzen ez ni pixun, ez nindun bela altxako gora baino. Eta Europako junior txapelketara sailkatzeko borrokan zabiltza orain, ezta? Bai, oantxasi da denboraldia eta hortengo helburu nagusia hori da. Nahiko ilusionauta eta motibauta lortze dugu. Zure ingurukoek konfiantza handia omen dute zugan, zuk? Nik uste jendeak ni baino gehiago, baina bai, oantxe hortan ilusioakin eta goguakin lortze dugun, baina bai, nik uste jendeak gehiago sinisteu lan egiten. Eta, Malen, ZKE Halterofilia Klubaren 57 urteetan lehenengo kirolari internazionala izango zinateke, bai neska, bai mutil, kontuan hartuta. Horrek nola sentiarazten zaitu? Nik berez ez dakat presioik, gurutik ez dut presioik jasotzen, baina bai azkenean nolako gauzak pentsatzean, pixkanaka nahi gabe zure buruai presio hori sartze jozula, jendeai decepziona nahi ez izatea eta hola, baina gogoakin. Lasai. Bai. Lan asko dago hemen atzean, ez da, Malen? Bai. Entrenamendu asko, gutxi gora bera, zure aste bateko planin bat, horrela gainetik esango diguzu, zenbat entrenamentu, zenbat ordu, zenbat lan? Nik gutxi gora bera, entrenatzen eta astelenetik ostiralea, gutxi gora bera 2 ordu. Egunero 2 ordu? Bai, astelenetik ostiralea, bai. Eta
goizetan unibertsitatea klasea jute naiz, gero aprobetxatetarten bat pixkat ikasteko, eta gero ja entrenamentuta jute naiz. Eta nola bateratzen dira halako disiplina, ezta? Eta ondoren, unibertsitatera joan beharra, ikasi beharra, lagunekin ere egon beharko da? Bai, nik hori astetartean pixkat aprobetxatzet klasea ondoren ikasteko, eta gero ja entrenamentuak. Azkenean, entrenamentutan bai lagunak dazkazu, nahiz eta bakarkako kirol bat izan, lagun talde polit bat sortzea, eta gero ja asteburutan beste lagunakin neoteko aprobetxatzet. Malen, gorputzeko ze atalek, ez dakit sufritu baina, zein da gehien lantzen duzuena? Gehien lantzen duena nik uste hankak. Bai, azkenean beti hankakin itezu indar hori, nahiz eta gero gorputz guztiak ere eragina daka, baina bai. Eta zer eman dizu edo, zer ematen dizu zuri halterofiliak? Nik uste dela kirol bat asko laguntzeuna zure buruan gantzin izten da zugan konfiantza hori garatzen. Azkenean, pentsatzia, oain dela denbora bat, aste batzuk, hilabete batzuk, ezin zenula pixu batekin, eta ikustia gero entrenamentu horien ondoren aldezula, horrek bai pila motibatzea izula. Eta bai, dakagun laguntaldia. Azkenean entrenatzea junta hor lagunak eukitzia, bai motivazio ekstra bat da. Osaba aipatu duzu lehen, baduzu erreferenterik? Halterofilian? Ez. Eta animatuko zenuke jendea, zure inguruko jendea, kirolo probatzera? Bai, dudik gabe gaina. Ze hori, nik hasieran enekan ilusio gehiagik, igual ez dalako gehiagik entzuten edo ikusten, baina bai, nik uste probau beharra daula, esateko benetan aber gustatzen edo ez. Eta zein da zure ametsa, esan dugu, ez da? Europako junior txapelketara sailkatzeko borrokan zabiltzala, hori izan daiteke amets bat? Bai, nik uste bantxo bertan hori da labaitzat dakaun helburu nagusia, eta aurreago ikusko baina bai, momentu zorit. Noizko jakingo duzu barruan zauden ala ez zauden, edo badago datarik, edo... Ez, oendik ez, aber denboraldia oantxe hasi dala, aber. Oso ongi. Sorte hon. Eskerrik asko. Zure bidean paus hori ere emateko lorpen hori lortzen duzu.